Diseinu inklusiboa, produktu berriak, zerbitzu berriak, espazio berriak diseinatzen ditugunean, pertsonen aniztasuna kontutan hartzea da. Hau da, adin ezberdineko pertsonak, sexu ezberdineko pertsonak, gaitasun ezberdinak dituzten pertsonak, arraza ezberdineko pertsonak, denak kontutan hartzea, ahalik eta pertsona gutxien baztertzeko gure diseinu berri horiekin. Adibide bat jartzearren, espaloietako koska kendu zenean, berez aldaketa hori egin zen gurpildun aulkian doazen pertsonengan pentsatzen. Baina oso lagungarria da, umien karroa bultzatu behar duen pertsona batentzako, baina ere bai erosoagoa da bizikletan zoazela olako aldapak igotzea eta ez koska bat gainditu behar izatea. Arkitekturan gehiago aplikatu da orain arte. Igual ez ditugu identifikatzen produktu diseinuan edo zerbitzu diseinuetan enbeste adibide. Eta nolabait, merkatu berrietara zabaltzeko aukera ematen die enpresa eta erakundeei. Adibidez, iturrien heldulekuak eta iturriak irekitzeko, grifoak irekitzeko heldulekuak lehen roskakin ematen zan ura, eukitzen genuen urrotza botatzeko roska bat eta urberoa botatzeko bestea. Eta gero, iturri monomandoak edo deitzen direnak, horiek diseinatu ziren artrosia dakaten pertsonentzako. Baina konturatu ziren askoz erosoagoa zirela pertsona guztientzako eta hainbeste zabaldu dira, gaur egun oso zaila dela roskako iturriak ikustea. Eta etorkizunean lan handia dago egiteko disiplina honetan, ze digitalizazioaren ondorioz, produktu fisikoak eta digitalak hasten ari gara, eta ez da hain erreza batean eta bestean sortzen diren muga horiek gainditzea. Diseinu berrikuntza zentruan garatzen ditugu 3 ekintza hauekin, hezkuntza arautua, ikerketa eta transferentziarekin, etorkizunean benetan inklusiboa den gizarte bat lortzea espero dugu.